astean publikoki gure egoeraren berri ematea erabaki genuen. Gaztetxearen orain eta etorkizuna irailean hasitako obren ondorioz zalantzan aurkitzen zelako. Irakurketan gaztetxearen egoera salatu genuen. Urtarrilaren 7tik aurrera kalean geratuko ginelako. 18 urte hauetan zehar eraiki dugun espaziotik kanpo. Are gehiago, obrek iraungo zuten bitartean EAJak eta PSOEk osatzen duten udalak ez zigun espaziorik bermatzen. Hori dela eta, testuinguru horretan, gaztetxearen defentsarako dei egin genuen. Mehatzuak gure jarduera politikoa zalantzan jartzen zuelako. Laudioko okupazio mugimenduaren historioa luzea da. Aspalditik datorrena eta gaur egun bi espazio nagusi izatea ahalbidetu duena. Biak 2001koak. Laudioko gaztetxea eta Orbeko etxea, hain zuzen ere. Hasiera batean, okupazio mugimenduaren eskaerei erantzunez, Udelak kapera zaharra kontratu bidez utzi zion Gazte Asanbladari. Baina kontratu hori 2005tik iraungita aurkitzen da. Laudioko Gazte Asanblada izan da denbora horretan autonomia osoz espazio horren kudeatzaile nagusia. Laudioko gaztetxea belaunaldiz belaunaldi, gazte eta esain gazteen topaleku izan da. Komunitate politiko sendo bat eraikiz eta erreferentzia handi bat irabaziz. Hainbat izan dira burututako ekimen eta ekintzak, gazteriaren despolitizazio egoera antolakuntza, erraminten bitartez gainditzeko. Hitzaldiak, jardunaldiak, tailerrak, mintegiak, hortaz gain, azken urteetan Laudioko gaztetxea maila nazionaleko zenbait ekimenentzat azpiegitura garrantzitsua izan da. Berriz ere, aiaraldea albiste bihurtu da. Krisiak gogor kolpatu du eskualdea, eta 2019 hau bereziki. Uztailean, gazte bat eraila izan zen Tubaces enpresan, handik hilabete batzuetara, bigarren langile bat. Eskualdeko hainbat lantokietan kaleratzeak, artiatzeko langileen mobilizazioak eta abenduaren 9tik aurrera berriako langileek abiatuko duten greba mugagabea. Doakiela hemendik gure elkartasun osoa. Eta batez ere, egunerokoan eskualdean pairatzen dugun proletarizazio latza. Gertakizun hauek guztiak ezin dira era isolatuan ulertu, eta gaztetxearen egoera zaurgarria ere. Ofentziba kapitalista baten aurrean aurkitzen gara, langileon interesen aurkako eraso bortitzak gauzatzen adiri diren honetan, soilik klase borroka terminotan kokatu daiteke. Horregatik, gaztetxearen beharra maigaineratu behar da. Kapitalari eta instituzio autoritarioen espazioak birjabetu langileon mesedetara jartzeko. Era berean, beharrezkoa dira erraki bezalako babes sareak. Bakardaderan impotentzian gainditu eta elkartasunaren bitartez indarrak gaindituz. Gaztetxearen egoera publikoa egin ostean, Udalak gaur agerraldi hau eta gero genuen bilera aurreratzea proposatu zigun, eta horren ondorioz atzo goizean bildu ginen haiekin. Lehenengo bileran, Gazteriako zinegotziarekin bildu baginen, bigarren honetan alkatea ere bertaratu zen. Hasieratik somatu genuen jarrera aldaketa nabarmena. Aurreko irakurketan salatzen genuen proposamen faltari, baita gaztetxearen etorkizunari erantzun zitzaielako. Alkateak behin baino gehiagotan errepikatu zigun lehen obra hauek bukatu ostean gaztetxera bueltatuko ginela. Gaztetxea gaztetxe izaten jarraituko duela. Gainera, materiala gordetzeko espazio bat utziko digute, aurrekoan leporatutako proposamen faltari erantzunez. Gure eskaerak bermatuak ikusi ditugunez, bileran erdietzitakoa onartzen dugu. Hala ere, kulturetzean bi obra burutuko dira. Lehenengoa irailean hasi zen eta bigarrena momentuz diseinatzeke dago. Oraingo honetan, kulturretzeko teiatuak eta beirateak aldatuko dira. Bigarrenean aldiz, eraikinen barrualdeak aldatuko dituzte. Atzoko bileran, udalari helarazi genizkion bigarren obra honi ikusten dizkiogun arriskuak eta obra horri gauzatu baino lehen, gurekin eta kulturretzeko gainontzeko eragileekin hitz egitea derrigorrezkoa deritzogu. Gure beharrak kontuan hartzeko. Obra guztiak ukatu arte, gaztetxearen zaurgarritasun egoera agirikoa izan da. Hainbat izan dira azken aste hauetan jaso ditugun elkartasun keinuak. Bai herri mailan eta baita Euskal Herriko txoko ezberdinetan. Gaztetzen egoera ez da inoiz izan erraza. Antolakuntza eta elkartasunaren kulturaren bitartez, soilik defendatu ditzazkegu. Aste honetan zehar ikusi dugunez. Hala ere, esan bezala, egunerokotasuna ez da batere erraza eta Aiztondoko auziperatutako gazteen kasuan edota Zumendiko egoerak borroka hau luze izango dela adierazten digute. Beraz, orain guri tokatzen zaigu metatutako elkartasuna edatzea.
errepresioa eta legedi burgesak batira jabetza pribatua bermatzeko burgesak dituen baliabide nagusiak biolentzarekin batera. Azkenik, gaztetxearen izaera politikoa aldarrikatu nahi dugu. Baita gure militantzia politikoa ere. Azken urte hauetan gaztetxea despolitizazio garrantzitsua pairatu duen gazteriarentzat aukera erreala izan da eta izaten jarraituko du. Gazte langileon interesak asetuko dituen proposamen politikoari ekarpena egiten saiatu gara. Atomizazio burgesa antolakuntza politikoaren bitartez gainditu ahal izateko. Gazteok etorkizun beltza dugu aurretik, aipatutako proletarizazio prozesuaren ondorioz. Baina krisi kapitalistak gure klase izaeraz jabetzeko nahikoa elementu mahai gaineratu ditu. Ikasketak burutu ostean egoera ezegonkorra, lanpostu duinak aurkitzeko aukera eskasa, emakume langileon kontrako violentziaren gogortzea. Hori dela eta, hurrengo urteetarako zeregin handiak ditugu. Inork ez dezala pentsa desalojo mehatxu honek gure helburuetatik aldenduko gaituenik. Kontrara, gogo eta ilusio handiagoarekin, heldu eta klase kontzientziaren antolaketaren bitartez erantzungo diegu. Era berean, gure jardueraren defentsa irmoa gauzatuko dugu. Honen aurka egiten dutenei gauzak zail jarriko dizkiogu. Antolakuntzan tinko mantenduko garelako. Hora Laudioko gaztetxea!